Bai, orain Belgorriko kidea gonbidatu ditugu, justo elektrotxaranga daukagu batzean, eta ez dakigu oso ondo elkar entzungo diogun. Baina, bueno, ze moduz atzo gazteguna? Pues, atxo, nire ustez oso ondo, egun osoan, no? Goizetik boteoa egon zen bete-beteta, no? Valorazio oso positibo. Eta egunean zehar, bueno, egon zen plaza guztia, eta hemen Elez ondo pasalekua guztiz beteta. 150 gazte Baskarian, orduan, ondo. Bueno, berri triste batekin. Bueno, atzo irakurri genuen sare sozialetan, eta gaurkoa bada nolabait Belgorriren azkenengo kontzertua. Bueno, amaitu da proiektua, o ze puntutan geratzen da proiektua gaurko egunaren ostean? Bai, hori momentuz amaiera emango diogu proiektu honi, eta behitu zelako amaiera. Gainera izatea hemen, ara euskarazen goere guztiak ezagutu gara Arrezketa ikastolan, beraz, agur politare bada. Bueno, 5 urte egon zarete eszenatokietan, eta, bueno, musika sortzen eskualdean. Ze moduz baloratzen duzu ibilbidea, edo? Batez ere oso ondo pasatu dugu, azkenean esan du Madalenek lagunak gara eta musika egiten oso gustora. Ikasi dugu asko, abestu dugu asko eta ondo pasatu dugu. Amurriokoak zarete zuek, Amurrion sortutako taldea, Amurrio arrez osatutako taldea, esperientzia duzue, Amurrioko publikoaren aurrean, zer espero duzue gaurko kontzertutik? Espero animo asko ematea jendeak, eta sobre todo ondo pasatzea. Beroakin agusto egotea. Publiko fidela duzue zuek, gaur ere erantzungo du, ez? Hala, publikoa gongo da hor prest. Zara. Modu berezian edo prestatu duzue agur esateko kontzertua, edo nola prestatu duzuen? Bai, bueno, a ver. Egingo dugu beti bezala, nire ustez, eta pizkatxo bat ere, egotea lagunekin, bai familiekin, eta egitea agur bero bat, posik egotea gure artean, eta hortik aurrera, ikusiko dugu. Bueno, zuek ikastolako ikasleak izandakoak zarete, gehienak okerrez banago, nola oroitzen dituzue txikitako arau euskaraz jaiak? Bai, ni agertu nintzen portadan, Markelekin, txikitan. Ze edizioko portadan? Nik nituen 3 lagurt, 2000 eta... Bostekoan igual? Bai, txori hori Bai, agertzen dena... 2005koan. Gaizki artista, osak ez dut esango izenik. Baina, ondo, azkenen izan da, txikitatik beti... txikia zarean beti joaten zela familiarekin. Azkenean ikuste dituzu ere bai Arabako beste herri batzuk igual bestela ezaran pasako inoiz. Eta gero ja, gaztetan ere bai, elkartezara kuadriarekin, joaten zara da jai egun oso polit bat. Azkenean ikastolakoak izan da gaur jotzea azkenean bada zerbait nahiko garrantzitsua guretzat. Bai, gaur ez, beste modu batean ospatuko duzu ez, lehenengo holtzan, gero jarraituko duzue, edo gaur deskantzatzea tokatzen da atzoko egunaren ostean. Gaur deskantzatzera kontzertu eta gero, edo jarraituko duzu ospatzen? Pare bat hartuko ditugu kontzertu ostean, no? Egon bargara herria, pixka bat. Musikariak zarete zuek, orduan musikari izundutako galdera bat. Aurtengo kanta gogoko duzue? Ondo dago. Bai. Ondo sin más, ez? Ondo, ez dut gaizki. Bale, iritzi ezberdinak emezi. Bai, ondo dago. Zena zurea? Niri asko gustatzen zait, gauza ezberdinak probatu dituzte ere, ez dakit, gustoko dut. Bueno, kantuetaz ari garela, pentsatuko zuentzako amaitzeko jolas txiki bat prestatzea, bai? Egingo dugu Aiaraldean izandako arau euskaraz edizioetako kanten tier list bat, bai? Bueno, tier lista zer den dakien ez dago hemen, da ranking moduko bat, ez? Eta osatu beharko duzue, hori, Aiaraldean egondako abestien rankinga kategoria hauetan. Ere zerkia bada, goian, top, 2. maila batean gustagarria, bai, ondo, 3. besterik gabe, eta gero ja azkenengo postuetan, ez dut abestia gogoratzen, edo abestia dauka sikiera edizio honek. Vale, hor daukagu pantailan, hasiko gara... Bai, hor joango gara ikusten,
abesti bakoitza non kokatzen duzuen, bai? Vale. Eta hori, hasiko gara, lehenengoa da, 1983an, Laudion, ospatu zen ediziokoa, zabaldu euskara edo araba euskalduna, bueno, duena izenburu, ez? Non kokatuko dugu? Abestirik badaukaz. Abestia dauka? Laurogeita seian Amurrion, ospatu zen araba euskaraz, lehenengo aldiz Amurrion, duela 40 urte, araban bultza euskararen martxa, lemapean, orduko abestiaren zantzurik bai, Santurik. Amurrion izan zen, Jarri gorago. Gorago. Amurrion izate utzagatik, ez da? Bueno, jartzen dugu. Gustagarri. Gustagarri, vale, bai. Gustagarri, bai. Bueno, bagoaz urrengoarekin. Hau Laudion ere ospatu zen, 83an, eta etorkizuna euskaraz du izenburu. Gogoratuko ez duzu gogoratuko, besterik gabe. Bat gutxiago. Bai, besterik. Laudiokoa denez, besterik gabe. Hori da. Vale. Bueno, kriterioa argi duzue. Bai, 86an Amurrion ospatu zen. Ba, 86koan oraindik ez. Hurrengoan ez dakit banik, ez da. Baina 86an Amurrion ospatu zen, euskara guztiona da lemapean. Ba, Ez duzu ezagutzen kanta. mira, egia zazta, ez dakit. Kriterio, amurreko izatea gatia. Ja, bueno, baina ez dakit, igual. Vale, vale. Kriterio. Vale, vale. Hori da, Amurriokoa denez, gustagarri. Vale. Bueno, barduan orain tokatzen da bat guztiago, ze Benezko aldean tartekatzen goaz, 2000 urtean Laudion izan zen, da Beldarraren edizio mitikoa horrela, eta kanta, eta leloa izan zen, txikia zainduz handitu. Hori... Lauderi bat emateagatik. Hau Laudion ezaguna da, Bai, orduan. Amurrion igual ez. Bai. Hor. Zine horrengoa ez dut ikusten. 2005, zue portada izan zinen urtekoa, Jarri behar dugu. ekiozu bideari lemapean, Kentzazpiren abestia da hau, ez dakit ezagutzen duzuen. Bai, jarri hor bigarrenean ere bai, Xabi, bai. Gainera amurreka izan da. Ondo. Portada polit. Gainera portada oso polita. Bai. Bueno, ja hemen zuetako guztiak zenuten bizirik eta, bueno, gaztetxoak bai, baina Laudioko 2011ko edizioan bagare izan zen, ez, kantua. Nik Bai. hau jarriko nuke. A ber, nik jarriko nuke Goia. Ez, eserkian bakarrik Goian. Baina jarri daitezke bi. Ez. Ez. Vale, pues no. Gustagarri orduan. Gustagarri. Baina aitortzen duzue gustagarria baino pizkat gehiago ere Bai, badela. Vale, ba hau, imaginatzen dut hau izango dela zuen ere sarkia, ze hau herrian badago ADN-an sartuta besti hau, 2013an Amurrion, Milan Kilikili izan zen kantua. Bai. No, top. Hau da, araba euskaraz guztien abestirik onenen. Ere sarkia, ez? Bai. Argi. Oso ondo. Zein da urrengoa? Urrengoa, bai, orain egon gara itsaso uhartearekin komentatzen, 2020an, pandemia betean, Darabagu ospatu zen, horrek ere abestia izan bazuen, eta hori non kokatuko duzue. Hau ere gustagarri, lehen ebile gara babesten. Badaraguni, ankili-kili, hau gustagarri, ez? Kantatuko diguzu pizkat? Ez. Bueno, eta bagoaz iristen bukaerara, gustagarri bai. Bagoaz iristen bukaerara, 2021an Laudion ospatu zen, pandemia betean bebai, zabalbideak lemapean. Laudiokoa niri ere zait, nik ez dut oroitzen. Zintzoa izan da. Hau, erdian, ez? Erdian. Besterik gabe. Bueno, Besterik gabe. Besterik gabe. Amaitzeko, aurtengo ediziokoa daukagu, taupadak berpiztu. Igono Laguna Gata Txikilorak sortuta, baina, bueno, beste, ez, hainbat artistaren parte hartzearekin, hau non kokatuko duzue?
Bai. Behar bada, erreserki horretan bakarrik egon daiteke abesti bat. Orduan gustagarria, baino pizkat gehiago izan arren utzi behar dugu hor. Bai. Atal berri bat. Bidean, Atal berri bat. Aurtengoa. Aurtengoa. Falta da, atal hori falta da, Bueno, mila esker, honekin amaitu da emango dugu elkarrizketa. Mila esker, gurekin konpartitzagatik, egun berezi hau, bai amurrentzako eta bai zuentzako hain egun berezia, gozatu egunaz, gozatu kontzertuaz, gu egongo gara horbean, zuek animatzen ere bai, orduan, bueno, mila esker eta disfrutatu. Eskerrik asko lekuare emateko.